Esan duzu, boseo hori izenak, inbeni izan zela aritoi. Boseo agustu bizinatzu? Listen da, klai. Bai. Boseo agustu bizinatzu leko da hori, ala? Ba, jo, egin gota urtainik eta jartze genien etian arte ian. Garri, gotxa. Bai. Horro beti. Bai. Zain jokatzu anien, da, beste bat bilbo tarrazuan. Habe, izenak, aik alkarraz behotu zen hor. Marian Txarria? Hoi du, bai. Ba, beti, darera. Bozera, danak. Bai, ja. Beste guzti, danak guztiak barzen da. Danak guztiak barzen da. Frontora be, sarri, guine, kago, zemi izan zinan dugu nisa. Frontora, dobekero. Dobekero frontera? Bai. Eta tiro jokatzea guztiak? Bai, jokatzen duan bai, bastante. Jokatzen duan. Da? Bat, zaten galdu, horrek ez dut, zera. Eaztan nien... Eguneko amazien gendu. 16% egin zue, galtzea nien zue. Guzta biteko handa, arzo handa ba, ebili. Ebili, hortak.